Kaixo ikusentzuleok eta ongi etorri bestaz besta programara. Dakizuen bezala erratzuko bestak abiatzeko puntuen daude eta txupinazorako itxoiten gaude. Horregatik hurbildu gara hemen plaza inguru untera eta laister ikusiko dugu gaztiak ezkiljotzean eta ondotik aurra jolas egiten. Beraz, gaurko giroaz gozatu nahi baduzue, zatozte gurekin. Bultzatzen zaiuena eta zer da ausardia ez mendi bat eskalatzeko behar dena ausardia maite dituzun pertsonen maitasun eta goxotasunari uko egitea da. Txori jaio nintzen eta inbidiaz begiratzen diot lurrean zoriontsu denari tristura sortzen dit pentsatzea Nieiken dudala baina kaiolan ezingo nuke Txuetan zure bilegan joango naiz Ametxetan dena hurbil bai dago Gure artean alaben bezala Eta zer da ausardia Ez mendi bat eskalatzeko behar dena Ausardia maite dituzun pertsonen laguntasun maitasun eta goxotasunari uko egitea da
sentitzen, garapena oztu baita, dena galdu baita gara. Ezin dut jasan zitatzea, zita ere urrontzea, baina amaitu da dena. Zure irri faltsunean, dena esaten zidan, begirada, bekin soilik,
da deskontrolak ondina. Arazo ezberdinak baina erreakzio berdinak. Bizioa kontrolatzen duna da deskontrolak ondina. Odeietan marraztutako ideiek naramate sarri zuganaino. Ikusten ditut hortzian odei lodiak, malkoak isuri nahian nora ezean. Zentzurik gabeko egunei, zentzua topatu nahian, orduak geldirik zurixo daude, jada nekatuta. Zentzurik gabeko egunei, zentzua topatu nahian, orduak geldirik zurixo daude. Amaiera ona izango duen, esperantzan jartzen dira martxan erlojuak. Bestela zentzurik izango alukete, elkarri egindako promesa horiek. Zentzurik gabeko egunei, zentzua topatu nahian, orduak geldirik zurixo daude, jada nekatuta. Zentzurik gabeko egunei, zentzua topatu nahian, orduak geldirik zurixo daude, jada nekatuta. Zentzurik gabeko egunei, zentzua topatu nahian, orduak geldirik zurixo daude, jada nekatuta. Zentzurik gabeko egunei, zentzua topatu Gauean ero goizaldera, gustiko naiz reko. Txupinazoan egon gara goizean aurrekin ere bai, gaztiekin ere. Eta orain hementxe gaude esperuan, abudo hasiko baite Izpegiko bizikleta igoera. 9. dugu, eta inbertze gazte etorri dire bizikletak txulo jarrite goit igoteko. Bakizue, batzuk beire gotia gustatzen zaie, baino bertze batzui bizikleta hartu eta egurra matia. Beraz, ea zer gertatzen den gaur, eta ea nola igotzen duten Izpegiko malda. When one door is closed, another one is open.
time. Better utigoza, I'm going home my way. Slowly, slowly. Take it slowly, brother, take it slowly. Wow! Got to be humble. Wow! Brother man, don't worry. Love is all we get and me say love is all we bring. Chiquita man, me you are the queen and I'm the king. Chiquita, Chiquita, I will know you really, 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 I really, really love you. And remember there is a life for you to live. Yeah. Because a lover is a cleaner and a lover is a pure. Love is a thing no doctor cannot cure. Let lover come, yeah. Azúcar goxoaren bidaien usaimena datorki zugame zaren bezan txikita izanen besoetan naiz zaitut lehen bailen taloa gauaren zabala zuniretzat ni zuretzat egin naiz zara sentima zazu pixka txikita argi izpiak banarama txikita etorri zaitez nire gana txikita gaur bakarrik mozkortu nauzu txikita bakarrik utzi nahi nauzu Chiquita. If you run away, I make it. azúcar goxoaren bidaien usaimena datorki
Eta nire etxea zuzara, maite dudan guztia zuzara, gaueroko ipuin polita xerezada, xerezada. Zuko batekin, baiki jala. Ja. Baita. Askatasun oiu bat da. Entzun dezaten Kamil bat zerurantz, bihotz bat urraturik. Zatoz dezaten Bideak gara eta haiek bidean daude.
bizitza askatasuna aberria eta bizi. Zertan denbora galdu albada irabazi. Vamos, le entramos. Esos hijos de su pinche madre se van a joder. Cuando me los encuentre me los voy a quebrar uno por uno. No se sabe si Miguel se murió, sigue en la sierra. No más hallaron su sangre que mojaba la tierra. Prefiero morir matando antes que me hagan cautivo. ¿Qué pasó? No pasó nada todavía, pero va a pasar. Órale, compadre, avise usted a los cuates que tengan las recortadas preparadas. Gelditu edo jarraitu aurrera doa bidea. Ez baitoa hilerrira herri bizien bidea. Eta gauratzen nauen lurra bihar izango da librea. ¿Qué pasó? Órale, amigo, prepara los carros. Todos. Que les vamos a dar en su puta madre a esos hijos de la chingada. Échale, cojones.
la fonte della mia felicità. Accoglimi di nuovo tra le tue braccia, perché ritorno per restare. E mai nessun berrino, ogni ettoria, si starnire un po' stia mi turia. E mai nessun berrino, ogni ettoria, che dice con autorità. Astean bizkiru aldi seguro bai. Txetxe! Txarroxe! Aupa karakola! Segi horrela! Aupa karakola! Venga, Ioritz, txapeldun! A mochilekin cadena, hostia. ¡Ignacio! ¡Ven aquí! ¡Ignacio! ¡Ignacio! ¡Motorra! ¡Motorra! Ahora siguiente, un día que esto. ¡Opa, ¡Ey! ¿Desde cuándo andas girado? Oro. Venga, eléctricos. Jaime. Ahí, ¿qué? Ibelia. Adivine, maletero, ¿ah? ¡Venga, Mulay! ¡Aupa, Mulay!
soleil, et roi au réveil. Et roi au réveil. ¡Venga, Rubio! ¡Venga, Rubio! ¡Venga! Javier Osatu. Pareja igual. Parejón. Nik egiten dugu Jesus, nik egiten dugu. Vale. Endo nintzen egin motorrekin. Bi motorrekin bezala. Gabe. Hostia, imar dugu da, bai. Bien. La bici igual, lo ditu igual. Opa! Venga, agoada. Urrutia. Bastante hecho. Ana! Apa Elizareta? Apa neskak? Sí, Xavi tenia que Xavi Mayor. Apa! Venga, bicho! Venga, bicho! Ya, Miguel, te cojo, ¿eh? Señor alcalde! Christoph Moro. Venga, Rafa. Apa ahí. Por ahí, Vilti. Hau zuen garaiko musika. Apa Beñat! Venga! Apa! Venga, neskak! Apa! Apa sí! Yes! Pero todo. ¡Aupa, Suek! ¡Vaya aquí, Esto de bicicleta. ¡Hombre, bicicleta! Joder. ¡Venga! ¡Aupa! ¡Hay un medio! ¡Queremos subir! ¡Apa! ¡Venga! ¡Apa! ¡Venga, Ike! ¡Venga! I've done something new for this fight. I done wrestled with an alligator. Y con un cartel de servicio en Atiquilú, Out of handcuffs, thunder in jail. That's bad. Only last week, I injured a stump. Hospitalized a brick. I'm so mean and medicine sick. ¡Venga, Iván!
muscle with a whale. Out of handcuffed lightning, no thunder and jail. That's bad. Only last week, I burned a rock. Engine was stone. Hospitalized a brick. I'm so mean, I make medicine sick. El lunes. Opa, Uruguay. Ya lo veo, va. Unai Sancho. Esa camiseta. Txokolatada izango Peio menta, txez peio. Gure herrian ikaragarri gustatzen zaigun gauzetako bat dantzak dire, eta erratzun ere dantzari fin aski badaude. Beraz, gaurko unten harata hurbilduko gara, ea nola egiten duten dantzan, eta urte guztiko lana ea nola erakusten duten herri guziei. Dantzak usteko pres, zatozte gurekin.
Ahora
mariatxiak du zuzenean, eta ezin dugu galdu eta zuei transmisiori gabe utzi. Beraz, badakizue, mariatxietaz gozatu nahi balin bauzue, zatozte gurekin. Eta gaztenak ere hemen daude bestaz gozatzeko goguekin, zuen izenak nola tire? Mikel. Ane. Einaut. Etxau. Leire. Iazki. Eiart. Naia. Bueno, zuk zein duzu bestetan? Dantzak. Orden gustatzen zaizu dantzatzea? Bai. Eta zuri zer da gehien gustatzen zaizuna bestetaik? Ere bai. Dantzatzea? Eta nola gustatzen zaizue? Parejan dantzatzea edo bakarrik sueltuan? Bakartzen dituzten. Ah, bai, eta zuri bakarrik? Bai. Eta zuri zer da gehien gustatzen zaizuna inau? Petarduak botazi. Ah, horren petarduekin gustora ibiltzen zate ez dala? Bai. Eta kejatzen zaizkizua Andriak eta petarduak botatzean? Bai. Pixket bai, segurua. Eta zuri zer da gehien gustatzen zaizuna? Petarduak ere bai? Bai. Orden inau eta biek pareja ibiltzen zate? Bai. Elegante. Eta zuek dantzan ibiltzen zate gogor? Bai. Bai. Eta bauzer esaka pixket edo nola? Bueno. Ze ordu arte uzten datzuete bestan atratzen? Ameka galdera. Bueno, orden ilundu arte ez dala? Bai. Eta itzen zate kalimotxote daten edo oinik ez? Ez. Ah, bueno, txintxo, txintxo. Bai. Eta zuri zer da gehien gustatzen zaizuna bestetaik? Petardo botatzea. Orden petardo pile bat, tira pitxonian eta ibiliko zate ez dala? Bai. Eta zu zertan ibiltzen zara? Dantzan. Dantzan? Gustora ibiltzen zara dantzan? Bai. Eta zuri zer gustatzen zaizu, balsa edo zortzikoa? Zortzikoa. Zortzikoa. Bueno, pues ederki pastu bestak eta egonen gara. Agurtuko dugu denek batean? Aio, gero hartio. Bestak antolatzen beti biltzen dire baten bat eta batzuk bertze baino gehiago. Eta hemen batugu bi langile erratzuar, raitu direnak bestak antolatzeko jota fuego. Zuen izenak? Xabi, Mairu. Bueno, konta iguzuen, nola hasi dituzue bestak? Hasi, bueno, eleante. Lehenbiziko gune beti gogotsu, baina bueno. Eta errandakute lehenengo aldiz zintuzuela azopak herrien denak elkarrekin, nola izan da erantzuna herriena? Ba, kriston giroa zen, baginen egun lagun baginen, faltzen, eta adin guztetako jendia, eta kriston giroa sortu zen azkenean. Orden plazan elkartu zineten denak? Exacto. Eta norekin zuena afaria inbertze personen dako? Azkenean erdi auzolana, besgu, gure, herriko batzu lagun dute, eta hola bai, pixket, auzolanen ertzen alda bai. Eta bestak antolatzeko orduen nola antolatzen zate, nola egiten duzue? Zeten dire, izaten gara lau damin nagusi. Eta orduen, bi gara gubiek gandurtan eraitu ginen, eta aurten jakitzen dugu, eta hurren urtean sartzen dire bertze bi berri. Horren beti badire bi persona baina badakitena nola antolatzen den. Beti, turnetzen beti. Hoi, importantia izaten da ez, dinamikak segitzeko eta lana abuduago egiteko. Hombre, bai, azkenean, izetia bi bauten esperientzia bertze bi erakusteko, eta azkenean badire gauza honiz, detaile honiz hilatxerra, baina beti izetia norbait badakina edo aurreko urtean antolatu dena, ongi dago. Zonaldian badaude bestak ere bai data hauetan, eta bueno, entzun dut hortik ere bai, bideon bat ere induzela pixket promozionatzeko bestak, ez? Zabalkuntza ondi eduki omen du. Ez dakit, ala omen, nik erragin emona imardu bideo promora, tonteri bet, baina jende egrazia indio, bai, duriz. Horako gauzek da, kusi duzu jende hurbildu dela edo asteburuko espero izue gehiago? Hoi da, gaur hortzileria, beratzen dugu mariatxe, gero adire kontzertu ekatxean, beratzen dugu izango dela un potentenetakoan behipin bai, nik uste. Eta ze kontzertu daude? Dama, moduz eta etxaiak eroak. Eta biher ze edukiko dugu hemen? Biher da pilota partidu egizien dire frontonean, eta gero dantzalde gabenara taldeakin. Pilota partiduetan, xala eta... Bueno, azteko hasten dire Master Cup finaleko lau emakumeak, eta hoi aurten da berrikuntza, alde hortaik, emakume ere mateko bere espazioa frontonean, eta gero profesionalak xala eta titin heldu direla hola. Elegante, orduen bihar ere frontoia beteko izu seguraskire, eh? Intentzia bida, bai. Bueno, txartelak edo erosi barra dire, doainik da, nola funtzionatzen du? Txartela pilotakoak badaude salgai aurretik, eta ero takilan bere egongo dire bai. Ederki, orden badakizue, pilotak usi nahi baizu, hori da momentu elegantia. Bueno, ederki pastu bestak, eta ea giro honian akitzen duzuen. Esker mila maia. Gero hartio. Vale, misker. Bestak maitetu eta bestetan hainbat ekintza egoten dire eta hoien artean lehen aipatu bezala pilota izanen da nagusi erratzun eta antolatzailetako bat hemen dugu. Zer moduz, Koldo? Kaixo, ongi. Hasi gara bestak eta bai, gustora, bai. Eta jendia animotxu, gogotxu dabile? Bai, atzo lehenbiziko egune eta fuerte hasi ginen, bai. Eta ze ordutan bota zinuten suziria? Suzirie 12etan. 12etan ezkil jotzea, bai.
Eta jende handiz bildu zen plazan edo nola izan zen? Bueno, izaten da gazteak aten dire eskildorrera, eskile jotzera, eta gero plazan da aurrek eta gehien bat. Orden pixket gaztiak aurret dena nahasiek. Dena nahasiek eta bai, herrien pixket edatuek, bai. Gaur marietxeak eta bihar pilota partidu garrantzitsua gainera. Bai, normalean lagun betetan iten dugu pilota partidek, eta bihar da, bai. Eta bi partidu izango dire, bai. Eta zeintzu dire jokalariak? Aurten berrikuntza bezala dugu neskak. Neskak etorri behar dire esku pilotan aitzera, azkeneko hilabetetan desente ari dire jokatzen eta ikusten telebistan eta ari dire agertzen daula eta egin dugu apostue neskak ekartzeko. Eta orain dela 3 hilabete izan zen Euskal Herriko txapelketa eta bertan aitutako 4 finalistak karri ditugu erratzura, bai, jokatzera, bai. Sekula ikusituzu? Telebistan, zuzenean bertzenaz ez. Baina merezi dute, ez dala hori haitu? Bai, kriston maila dute eta nik uste dut jendeak gogotsu dagoela eta irrikaz ikusteko, bai. Eta gizonak ere agertuko dire? Bai, gero bigarren partidue, bazkenek urtetan bezala, Garfe pilota enpresakin egin dugu akordioa eta hor errango genuen, veteranoak direnak edo, Xala eta Titin, eta Josu Bergera eta Mikel Beroiz torriko dire, bai. Gustetzen da ez, herrietan eta nabari da veteranoak izan diren hoiei badagola maitasun edo kariño bat eta hoiek hartze eskertzen dela, ez da? Bai, kontuan eduki behar da, hoiek orain dela 4 urte enpresa handietan nahi zirela eta erratzu batera ekartzea ezinezkoa zen. Eta orain 3-4 urte geroago diru gutikin ekartzen aldire, eta bueno, bizkedia adinean sartu dire, baina badugu aukera beren maila, maila ona hori ikusteko, bai. Bueno, orden bihar pilota partide, besta eder egonen da, eta igandia emango dioztu amaiera bestei? Bai, igandian ondar egune, eta orduan azken kartutxoa herriko bazkarie zikiroiatea izango da, bai. Ederki, oini falta dire egun batzuk, eta besta eder batzuk, beraz gozatu eta ikusiko gara. Hoi da, esker mile eta hori. Dena konbidatuek ez da? Dena konbidatuek ongi pastera eta etortzera. Mile esker, gero hartu. Venga, aizuei, aio.
dantzarako prest, emakume eder bat harpatu dugu Erratzuko plazan, zure izena? Eugenia. Bueno, Eugenia, konta iguzu, bestak hasi dire, eta gaur mariatxiek zer da gehien gustatzen zaizuna bestetai? Niri mariatxiak. Horren gustora tortzen zara itzera? Gustora, bai, seguro. Eta dantza nahitzen zate fuerte? Bai, orea izen behar dugu. Bai. Eta norekin torri zara zu mariatxek ustera? Pues nire alabekin eta alabain senarrak eta denak, familia guzi, Denak elkarrekin orduen. Bai, denak elkarrekin. Eta gauetan ibiltzen zate edo atxaldez gehiago? Atxaldea bakarrik aske dugu, gaztea gauaz. Oia, gero, bilobak zaindu beharko dire, alabak atratzeko. No, ez askintuzte bilobak ere gatea berekin guztu biharrik, gauez. Deskansatzeko gaba ez dala? Hoxe bai ez, bai. Ederki, eta bazkarira gamarra zara gero azkeneko egunean? Ez, gu gaten gara kanpora aitzekunera bazkaltzera. Bai, zikiroko egunean gu kanpora. Aurden goxo-goxoan zuen. Bai, gu lan egin gabe eta gustora, bai. Ederki, ongi pastu bestak eta kusko gara. Ale, aio. Gaztiak, aurrek eta gurasuak ere denak elkartu dire plazan, bestetaz gozatzeko, eta hemen dugu Bertze herriko bat, zure izena? Arantxa. Bueno, Arantxa, konta iguzu, zer da bestetaz gehien gustatzen zaizuna? Zikirua, dudik gabe zikirua. Eta urtero gaten zara? Bai, albadu zorik bai. Eta nola izeten da herri unten zikirua? Pues herriko guztiei juntetzen gara, edozein adinekoak, eta arras gustora, giro arrasona montatzen da, Eta non iten duzue? Hemen plazan berian. Eta gutxi gora bera zenbat elkartzen zate? Pues ez dakit, 150 bat tola juntatzen gara, errex, eta tortzen dire kanpokoak ere, herrien ez bizinez direnak, arras. Erten dute herriko bestak momentu ona dela herritik kanpo bizi diren horiek elkartu eta berriz ere kuadrilla guzi egoteko, ez? Hala izaten da zuen kasuen? Hala da. Bueno, ni herrien bizi naiz, baina hala da. Baina eskertzen dare, ez? Aspaldiko lagunek datortzia eta denak elkarrekin. Bai, eskertzen da, bai. Eta norek prestatzen da zuen zikirua? Etortzen dire Zugarramurdiko batzuk eta urtero izeten dire berberak eta arrason egiten dute. Orden goxo goten da zikirua eta gainera azkeneko egunean alkola eta gazte horiek asentatzeko earkitorko da, ez da? Bai, arrasongi dudik gabe. Eta gero dantzaldi egite dizue? Bai. Zu dantza zalia zara? Arras. Orden hartzen duzu denak eta balsak dantza eta dantza? Balsa, jotak, zortzikoak eta behar denan guztia, bai. Bueno, disfrutatu bestetaz eta alik eta oberen pastu, bai? Bale, mil esker. Gero hartio. Gero arte. Lehen aipatu bezala mariatxiekin alaituko dute gaur arratsaldia, mutiko gazte elegante batzuk, eta hemen hoietako bat, zure izena? Joseba. Bueno, Joseba, nola du izena zuen taldiak? Txamukos, taldia gara. Eta nondik heldu zate? Lesakarrak eta bestelaria Fernando Ibartarra da. Eta pixket noiz hasi zineten lesaka, nola, pixket rantxerak eta prestatzen? Duela 4 urte dola hasi ginen eta disko pare bat ditugu eta horra hasi ginen horrekin bueltaka eta gaur hemen gaude eta guekin giro pixkoat sortzeko eta gustora pasatzeko. Eta ideia nondik atrazen, denak zate mariatxe estaliak edo nola izan zen? Bai, beti afizio izan dugu beti hola mariatxiekin eta beti hemen gaina nik uste euskaldunen tartean oso sartuta dagoela hori, mariatxi musika hori eta hortik hasi ginen afizio bezala eta guan ja erdi ofizio ez bihurtu da. Hoi ere ederra ez, afizio bihurtzea. Hori da berena, bintzat ez. Eta abestiak dagoeneko inak erabiltzen duzu edo zuek sortzen duzue? Ez, bakarren badugu guria, baina orokorrian dire denak egindakoak eta euskaratuak, eta egituko gure bersioak, eta pixkoat denetik. Orden, euskara bultzatzeko bideo hortan ere bai musikaren bitartez egiten duzu zuen alegina, Noski saiatzen gara, euskaraz ale eta guztien egiten, eta abestiak eta dena, ez da, bizia. Eta nondik ibiltzen zarete gehien bat? Gehien bat hemen inguruan, baina ero ere ibiltzen gara, Sakanan, edo Iruña herrian, Gipuzko aldean zerbait ere bai, gehiena orokorrean hemen, Baztan, Bortzirietan eta hor gehiena. Eta jendia dantzatzen da plazan edo kostatzen zaio abietzea? Bai, adiz lehenko ginen arraietzen eta pixko kostatzen zaio, gaur giro hobia dugun, saiatzen gara gu guretzako oso garrantzitsua da, eta jendia dantzatzia eta sartzia giroan, ez? Bertzela zu jotzen aiztera eta ongi pasatzeko intentzioakin eta espezari iristen, Ez berdina izaten da, plaza beti edo utxe nabari da. Bai, eta ez beti edo utxe bezik eta bentsat dagoena giroan egotia eta ongi pasatzia horteko etortzen gara gu, bestela ez du zentzurik gu etortzia. Eta pixkat erratzura etortzen zaten lehenengo aldia da edo lehenago etorri zarete? Ez, janortean egon ginen eta hemen inguruan asko ibiltzen gara, Elizondon ere egon gara eta inguru Baztanean ondiz ibiltzen gara, bai. Orduan, Bertze herriko bestetan ere ikusteko aukera izango dugu, Espero du baietz, jende animatzia eta taldea gustoko izatea eta Seguro baietz, disfrutatu, ikusten dut pila bat instrumentu karritu zuela gainera, zenbat zate denetara?
gera 6 eta teknikari 7 gera taldean. Ederki, espero dut ongi atratzea gaurko kontzertu eta herri guzti dantzan patzea. Venga, eskerrik asko. Gero arte, aio. Dagoeneko herriko hainbertze personakin egon gara, temperatura aski goxua du eta atxaldei amaiera emateko gaurkoan txamukosekin utziko zaituztegu. Espero dut gaurko programa gozatu izana eta azkeneko kantu hauekin ere asko gozatzea eta nahi duzuen arte. Mila esker. ¿Qué tal estamos? Bien, ¿no? Los de fuera podéis entrar, ¿eh? Hace calor, un poquito, nada más. Pero si yo aguanto, aguanta cualquiera, ¿eh? De verdad. Gracias por acudir, gracias por venir a este concierto del Mariachi y los Chamucos de Lesaca. Es un placer para nosotros estar como segundo año consecutivo con todos vosotros. A lo largo de la próxima hora y cuarto vamos a hacer un repertorio bien variado de mexicanas, valses, incluso alguna sorpresa por ahí. De momento, continuamos a ritmo de corridito con este corrido Mazatlán. Vámonos. El destino te trajo hasta esta tierra, donde el Pacífico es algo sin igual. Es necesario que suenen las guitarras para cantarle un corrido al Mazatlán. Yo quiero cantar con toda mi alma para esta gente que es puro corazón. A ver si llega mi canto a la montaña y hasta en el paro se escucha mi canción. Ay, qué bonito, pasión del centenario. Ay, qué bonito, ay, qué bonita, también su catedral. Aquí es el pobre, se siente millonario. Aquí la vida se pasa sin llorar. Yo soy fuereño, nací de aquí muy lejos, y sin embargo les digo en mi cantar que tienen todos ustedes un orgullo, el gran orgullo de ser de Mazatlán. ¡Chalo, chalo, favores, chalo! ¡Hola! Y esas mujeres que tienen por mujeres, de las rosas las pueden comparar, porque el aroma que tienen los claveles lo tienen ellas y tienen algo más. Y de esos hombres, pues que podría decirles que son amigos y no dicen verdad, y sí que olviden sus típicas arañas, que lindo es todo lo que hay en Mazatlán. Pasión del centenario. Ay, qué bonita, también su catedral. Aquí están todos, se sienten millonarios. Aquí la vida se pasa sin llorar. Yo soy fuereño, nací de aquí muy lejos, y sin embargo les digo a mi cantar que tienen todos ustedes un orgullo, el gran orgullo de ser de Mazatlán. Y ellas, que bien, qué bonito bailando. Chicos, vamos a aprovechar que estoy aquí abajo, cambiamos un poquito el orden, ¿vale? Vamos a continuar con este tema de una de las grandes cantando mexicanas, como fue nuestra Rocío Dúrcal, y seguramente alguna vez os habrán dicho, fue tan poco tu cariño, vámonos. Ahí está Rocío Dúrcal. Tú querías que te dejara de querer y lo has conseguido. Después de pasarme las noches enteras llorando por ti, qué ingrata. Y después de haberme dado lo más bello de
sorkuntza mitea, nahi nuke zirikatzea. Bizitzan eta joa, estatzen duen antzera. Egin nahi nuke berdina, zurekin ere maitea. Gracias por todo, un placer, como siempre. A ver si nos vemos más a menudo. Para vosotros dos con mucho cariño. Este tema que además de bailar, nos invita a cantar, solo con su título. Canta, canta, canta. Vamos. Otra canción, a ver si me devuelves tu cariño. Ya vengo de rezar una oración, a ver si se compone mi destino. Acuérdate que siempre te adoré, no dejes que me pierda en mi pobreza. Ya todo lo que tuve se me fue, si tú también te vas, me queda la tristeza. No dejes que vuelva por tu amor, si tienes corazón, enséñame a regresar. Dice, canta, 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 que tu dicha es tanta, que hasta Dios te adora. Canta, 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 palomita blanca, que Dios tiene una llora. Salud, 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 por eso. Si quieres que me arranque el corazón y ponga junto a ti mi sentimiento, espera que termine mi canción. Tú sabes que yo cumplo un juramento. Acuérdate que siempre te adoré. No dejes que me pierda en mi pobreza. Ya todo lo que tuve se me fue. Si tú también te vas, me lleva la tristeza. No dejes que me muera por tu amor. Si tienes corazón, enséñame a regresar. Dice, canta, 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 que tu dicha es tanta, que hasta Dios te adora. Canta, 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 palomita blanca, mientras mi alma llora. ¡Qué bien, qué bien! Vosotros bailando bien, pero nosotros 4 meses para ensayar el baile este, ¿eh? 4 meses. Hoy ha salido bastante bien, ¿no? Hoy ha salido decente. Lo que pasa es que Peñar ha metido una variación por la pierna que intento hacer mi pierna. Se viene arriba, se viene. Esta danza se viene arriba. El futbolista. Sí, el futbolista, pero de los metidos. ¡Continuamos! Continuamos dedicando con mucho cariño para 2 personas.
de Arizkun, Arcait, no me hace ni caso. Ponciano, ¿dónde está Ponciano? Tampoco. Estuvimos la semana pasada, espectáculo garantizado, ¿eh? Para ellos, aunque no me hagan caso, luego le decís. Vamos con una canción que es un mensaje bonito donde los haya. ¿Por qué? Señores, señoras, nadie se va a quedar aquí para contar lo que viene después. Os estoy dando tiempo para que descanséis, ¿eh? También os lo digo. Nadie se va a quedar aquí para contar lo que viene después. ¿Por qué, señores? La vida es una copa de licor. Da igual que te la bebas sorbito a sorbito, que te la bebas de un tirón y rápido. ¿Por qué? La vida se acaba. La vida es una copa de licor. Cerveza, por favor, les quiero convidar de mi alegría. Suban más botellas de licor, que al fin la noche es joven todavía. Que sirvan más botellas de licor, que al fin la noche es joven todavía. Acérquense a mi mesa, por favor, hagamos un ambiente de locura. Los tristes que se vayan a un rincón, no quiero contagiarme de amargura. Los tristes que se vayan a un rincón, no quiero contagiarme de amargura. La vida es una copa de licor y nadie la disfruta eternamente. Se acaba si la bebes de un calor, igual que si la bebes lentamente. La vida es una copa de licor, cogemos hasta el último segundo. Por mucho que te cuides, valedor, jamás saldremos vivos de este mundo. ¡Ay, qué bonito! La vida es una copa de licor y nadie la disfruta eternamente. Se acaba si la bebes de un calor, igual que si la bebes lentamente. La vida es una copa de licor, cogemos hasta el último segundo. Por mucho que te cuides, valedor, jamás saldremos vivos de